zaitzema urtekin hasiko nintzen. Azken iten dezu soka dantza, eta soka dantzan urte batzuk zoatzen nien, hartzen die zarrenako urte gehiena igoztenak. Horren ez dago, 8-9 urtetik aurrea, San Martingo ezpata dantza izan dut. Eta txikitatik aita zan dantza maizte horren behak erakusten zon. Egun berezi bat zan netzako, txikitatik, eta nik uste urteek aurrera pasala berezikoa izan dela sentimentalki ikutu egiten dalako. Eta 8 urtetatik, ama kapitaina izan nintzen, 12-13 urtekin. Urte egiten izan nintzen dantzari San Martingoa. Eta gero, erakusten zait, eta 2 urtez, 3 urtez lagundu izan nion, eta honea etorri nintzen berekin. Eta behak utzi zonen, lehengusinakin behi laguntzen eta etortzen nintzen honea, ez zait zenbat urte jungo nahi zen. San Martingo ezpata dantzak dauzke 3 zati. Lehenengo zati deitzen zaio paseoa. Hasiko ginen ezkerreko belaune igotzen. Bigarren zati izango zen 8koa. Odeia berriz. Hirugarren zatie, ezpata jokue. Gero bukaeran iten den deian, bestetan iten da 2 salto. 2 aliz geizten du kapitainik esku, horren 2 salto iten dira. Eta bukaeran da igualare bai, 2 salto. Gero, zapaldu, eta bukaeran txapelak entzen da agurtzeko.